Morí. Suerte. Kontuz jonguri lortu lehen erantzuna irakurtzen nahi dela. Aida, zein dute. Eta erantzun zuzena da... Bile urte gorde. Anaitasuna! Bien! Banakean. Bai! Ni bat zuen, hostien. Hai, guri, gerre. Hona ez dut Irukoa! Ibor Zuldiak hogeita behatzea erekin dut. Ez geni bat zeh, iri. Eta Jon Guridik hogeita marrakin. Ez? Hogeita mairu? Nulo, nulo! Hogeita mairu. Nola idatzite da onda egueldik, ez? Mucho gara. Na, gordetzen. Ja, kopia gala zei. Ez, Salzburgo, uto dozen da nintzen, nola nintzen. Iru bi bat. Lau da, bat egin. Bai. Salzburgo, uto dozen da nintzen, nintzen? Detaile gustatza, Jona. Ederra. Hiru bat. Azpeiti. Azpeiti, jari. Azi, ba, gela. Ze zaldia lehen guri? Juan al arraña. Ja, ez dela pibati usta gara, baina. Nius. Iba, laipa. Zer zelaitan? Hano eta jarri. Ba, salma bezan izan zen. Ostia egite luka, eh? Fijo. Zer bat idazte, ba? Zer izan rota? Hala, xe, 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 er! I placer bat izan. Placer bat izan. Azpeitiara? Zizera.